Orduan ematen dute komisionistei, ematen diete aukera, eman ordaintzen diete komisionistei azkenean eroste bilatzeko herritar berriak kreditu hori eskuratzeko eta segun zenbat kredituak eskuratzen dituzte gehiago irabesten dute komisionista hori. Eta danoi pasatutako kredi mailego horiek pasatzen diete baita ere sektore batzuei. Ninja sektori diretzan hori. Ninja sektoria dira azkenean ez patrimonioa, ez patrimonioa, ez txia, ez lana daukaten jendea. Eta ninja sektori eman dago kredit maiokoak dira, kredit maioko guztien eunetik hogeia bat, hogeia. Eta ninja diren horiek, esate batzak, ematen dute erosteko etxe bat, claro. Kalean dagoen bat batan bat ematen baduzu erosteko etxea, gehi diru puzka gehiago. Inoak ez du, danok edut, esate baterako. Eta gero, hemen negozio segura da, zer, etxe bizitzen eskaren egoera, presio egoera baka, banketxeak pentsatzen dute negozio segura dela, sordunek ezin badut hor da, horrekordain ketia horregin, beraien etxein jabegoa banketxein eskultara pasatzen da, baina rebarro izatua. Eta azkenean, etxe bizitzaren presioa, hipoteka horren presioa, pero montantea baina ondiago da. Eta orduan beti negozioa segura. Baina momentu batean, agertzen da, eta zen nija emandako mailegoa baita ere, puzkak penalitate eta hori beste zigorren dituzte, eta baita ere ipintzen diete arrisko txoagoa direlako, ipintzen diete prima arriesgo handiagoa da dut direlako, interesta zantiagoak eta hori. Eta momentu batean, agertzen da, ninja horiek ezin dut honen. Eta ninja horiek ezin dute ordaindu ezin dutenean, azkenean bankuek dirua ez galtzeko egiten dutela interesazio. Eta ordaz, edatzen da, eta sektore zabalagoak ezin du ordaindu etxe bizitak. Erosikako etxe bizitak. Eta ordaan, gelditzen dira, eta gainera, eskaintzaren aldetik, dano da, eta bitzaten fabrikatzen etxe bizitak. Eta izugarrezko eskaintza dago. Orduan, baina topo egiten du. Eta topo egiten du nean, esate baterako eskaintza, eskaria gutxitu, eta eskaintza igo egiten denean, momentu batean, ba, igoera, etxe bizitzan inpresioen igoera, alderantzizkoa gutzen da. Eta jausten ari dira, buskat presio. Jausten ari dira presio, eta momentu batean, ba, esate baterako, ba, zenbait jende etxe bizitza ordaintzeri uko egiten. Eta orduan, beste goera sortzen da, nun eta bizitaren presio gero eta txikiagoa da, ezin dut ordaindu, eta nun, esate baterako, etxe bizitza horiek, eskuratzen bankuek, eskuratzen dituzte etxe bizitza horiek, baina, ja, hipotekak, edo presio, etxe bizitzaren presioa, berriak, hipoteka baino txikiagoa dira. Eta hipoteka baino txikiagoa direnean hori galtzea, galera da, bankuentzak. Eta banku horiek, problema daukate, zer gaten, banku horiek daukate, miliatak etxe bizitzak beraien jadoan. Eta daukate problema hundi bat. Problema hundi bat, zer gaten galerak, onko zondia dira. Eta horrela formatzen da krisi ekarri bat. Psikotekari horretan, beste variablen esartu dut, eta da 2004 eta 2005an daukago baita ere petrolioaren igoera. Petrolioaren igoera, nahi du esan, garraioan baita ere garraioaren presioen igoera. Eta nahi du esan baita ere elikagaien ekoizteko dauden presioaren igoera. Ondorioz, ba sektore, ninja sektore eta ninja inguruen dauden sektoreak ezin dut ordaindu. Zeren beraiek erabiltzen, guztiak dira unbizitzeko erabiltako gastuak dira egunetik laro behin, egunetik laro eta mar erabiltzen dute azkenean jateko eta guztiak oinarrizko beharrak azetzeko. Eskaintzeko tekalioa muga bat erbitzen du kreditu horrendu ezin duten kaudimendu gutxiko personal tale batean. Banketxeak galdutako dirua bera eskuratzen dut interesa zakigotzen, honek horrengo gabekoen kopura egotzen duelarik.
eta iraikuntza zoroak etxe bizitzen gehiago eskaintzak rizu. Etxe bizitzen presoa jartzen hasi ziren, hipoteka asko zituzten banketxeak galera izugarriak albisteratzen hasi ziren. Zait, orain ez, azaldutako hori. Eta hemen didaukago krisi finantzario, zekatik aina hundia, eskari aina hundia zen. Ba, bankuak zeukaten mailegu nahikoa, dirua nahikoa prestatzeko. Eta diruan horiek eskatzen zute bestiek eta bankuak badukat aukera bat, eta produktu derivatuak egiteko. Produktu derivatuak diren nahi du esan, zu kreditu bat eskatzen duzunean, kontraktu bat egiten duzu bankuarekin. Eta produktu derivatua da, bankuak titulizazio bat egiten du, titulo bat ematen dio kreditu horri, eta titulo hori, kontratu hori, saltzen du beste bat. Beste bati, normalki inversio fondo bati, ero beste inversore bati. Eta inversio fondo, eta aterantziz, inversio fondo hori, bankuari ematen du dirua. Eta inversio fondo hori, saltzen du, bera, saltzen du beste inversio fondo bati, ero beste inversore bati. Eta ekonomia globalizatu batean, ba, zegoen zuborrezko abiadura hartzen dute azkenean jardura hori. Azkenean, kreditu eskare handia zegoen ez, banketxeak kanpoko baliabideak behar izan zituzten, eta banketxeen, eta hemen esate baterako, hemen kalifikazio agentziak esaten dute, behin, gauzak ez dira berdinak, esate baterako, ninjak emateko, emandako kredituak, arrisko handiko kreditua dira, esaten dute, eta egiten dute kalifikazio berezi bat, hor daude, suprime kreditua dira, esate baterako, suprime edo esan, ba, ez dakit, zikin keria edo, ia zakarruntzia diren kredituak. Eta gero daude, esate baterako, prime direnak. Gero daude, iango direnak, eta hola dago, esate baterako, estamentu ezberdinak. Eta azkenean, produktu derivatua egiterakoan, ba, banku guztiak finantzatzen dira batzu bestiei, eskuratzen dute finantzatzen maileguak baina, finantzazio prozesu horretan egiten dute pakete finantzario. Nun nahaztu egiten dute, suprime kredituak, prime kredituarekin, jango kredituarekin, eta kalifikazio ezberdina dukaten kredituarekin. Baina hor batnean dauden suprime kredituak egiten dut. Eta azkenean pakete hori saltzen dituzte eta pasatzen dira leku batetik bestera, leku guztietan. Eta azkenean, daukago erakunde finantzarioak, erakunde momentuza, produktu finantzarioa eratorren hau mundu osoan, mundu osoko banku askoren gatik eskuratuak izan dira, bata besteari finantzatzen, eta eratzen dira nazioarteko kapital munduan. Azkenean, etxe bizitzen prezioaren jauzialdia gauzatu egintzatzen egiten denean, jente guztian konturatzen da, hor barnean dauden kreditua horrekin loturiko kredituak, edo ninge emandeko kredituak, kreditu supreme horiek, zakarrontzien direla. Baina, baita ere konturatzen da, ja, momentu horretan, banatuta daudela, eta ez bakarrik estatu batuetan bankoen artean baizik, nazioarteko bankoen artean eratuta eta banatuta daudela suprime kreditu horiek pakete barnean. Eta pakete horiek daudela leku guztietan. Horren ondorioz, izugarrizko kreditu bankoak ezagik egiten dutena da atara prestatutakoa berreskuratu eta prestamena gehiago esentea. Orduan, likidezia handia daukate bankue, baina izugarrizko konfidantza eza. Eta konfidantza eza gauzatzen da sistema finantzario horretan. Eta sistema finantzarioaren ezaugarri bihurtzen da, azkenean inbestigantza eza hori. Eta egoera horretan, gelditzen da likidezien arazo handia gizartea. Eta ikusten dugu alde batetik, orduan, estatu batutako bankoak gelditzen dira. Alde batetik gelditzen dira etxe bizitza inorrez nahi duen etxe bizitza pilo batekin eta beste aldetik daukaten aktiboetan edo daukaten pakete finantzario horiek seguruak ez direla. Horren,
izugarrizko galera ikusten dute nahi dutela, izugarrizko galera. Eta hor aldaketa bat dago zergatik. 2006an aztertzen badugu Estatu Batuetako bankuen egoera, ikusiko dugu 2006an bost banku erraldoi bakarrik eskuratzen dute etekin oso handiak. 130 milioi dolarrak etekinetan eskuratzen dituzu. Eta 2006an eta 2007an aztertzen baditugu ikusten dugu galerak ikaragarria dira. Eta banku garrantzitsunak, Merrill Lynch, Lehman Brothers, Morgan Stanley, Bank of America, Citigroup, eta banko hondiena porrot egiten da, etxetera. Baina noran eratzen dago, al momentu ontan globalizazio mundu batean gaude, azkenean pakete finanzario horiek nun suprem daude barnean, ba, baita ere sartu dira beste herriko sistema finanzario, tanto bero beste estatuetako sistema finanzario. Eta daukagu esate baterako Frantzian jausten da Paribas, jausten da Credit Alcohol, Credit Suisse jausten da Suitzan, Deus Bank jausten da Alemanian, Royal Bank jausten da Britania Hundian, Bank of China iakiebara egiten du. Esate baterako, azkenean da mundu mailako egoera larria eta sistema finanzario osoa jausi egitea. Baina azkenean likideza eza, nola inori ez diote prestatzen, ba, eragina zuzena du ekonomiarean. Eta ekonomia realean, bueno, hau da zertu bat ofiziale, horrein esplikatutakoa, Estatu Batuetako banketxe handiak erortzen dira, merkatu globalizatu baten krisia zabaltzen da, Europa, Kanada, India, Txinako banketxeak erortzen dira, munduko 100 banketxe handienak 500 milioi galeak metatzen dituzte, konfinantzako krisia bateko bako, osatzen da. Eta arriskoaren zabalkundearen aurrean banketxeak elkarra bailegatzea diguzten dira. Banketxetan goberterian, reserva handiak metatzen dira, eta merkatura ateratzen ez direnak. Hori konpontzeko banko zentral zer egiten du? Ba, interestaza igotzen dugu egiten du. Ea, interestaza igotzen berpisten bada ekonomia. Baina ez da berpisten ekonomia, eta horrek horrekin zegatzen mesfidantza problema larregia hundiek inpilutu dago. Eta krisi hipotekario, duzuna krisi finanzario eta krisi horroko. Baina mesfidantzaren ondorioa, ekonomia larrea lanen gain, lehenengo eragina daukago hemen, krisi hipotekarioa zuzinan elegitu dira ikuntza sektorean. Prestamena bukatzen dira ikuntza sektorean. Elekuntza sektorean pedikolo da. Alderantziz, gero eta krisi zakon batean sartuta da. Orduan, hortarrakeko azte gehiago. Baina elekuntza sektorearekin batera, azkenean, hori, elekuntza sektorean nahi du esan baitara elektrogailuaren sektorea. Nahi du esan baitare automobilen sektorea. Nahi du esan baitare ondasun sistemaren, ondasun kontsumoaren sektorea. Eta ondasun konsumoaren sektorean, krisi agertzen denean, nahi du esan, ondasun konsumoa ekoizteko dauden lantrenen sektorean, baitere, eta jauze egiten da ekonomia oso. Eta horren azkenean, krisi finanziarioa bihurtzen da krisi ekonomikoa. Banku zentralak, baleria hundiak iatzen dituzte egoera horretan, bankua salbatzeko. Eta sistema finanziario salbatzeko. Eta oso kuriosoa da, eta interesaz egotzen dituzte kapitalen dutzen. Interesen dasen egoera, jatura ekonomika gehiagoa gotzen du, eta azkenen egoera ez da konpontzen. Ez ezaten noan, oso kuriosoa da, zeratik anzkeren merkatu globala da, eta merkatu finantzario globala da dira, titulak eskuratu zituzte manketxe eta inversorek toki guztietan daude. Ea razoa da, leku batetik bestean, bestera, joandako produktu derivatu horiek, eratorritako produktu finantzario horroretan, oso opakoa direla, oso iluna direla. Eta banketxeak ez dira inoztaz filatzen, eta elkarren arteko baliabideak gutxelakoan, ez dute aukerari produktu berriak egiteko beste. Eta batetik berfinantza sortu dalako, ez dute partzu besteei prestatzen, eta beste aldetik, produktu derivatua berriak egiteko ere aukera zapate. Orduan, sistema finanziario kolapsatu da. Hipotekin implikaturiko banko erakunde gero eta gehiago batzen dira.
Antxon behar. Ezko abalduzu, atxedenan. Krisi ekonomikoa datoen dakar estatu batutan dago. Estatu batutako ekonomia sustatzeko egiten du dolarra devaluatu. Lan esportazioa garatzeko. Baina dolarra devaluatuz, nortxe daukate dolarra gaur egun ekonomia global estatu bota. Estatu batuetan eskuetan daude dolarrak ez. Txina. Aspaldetik Txina erosten du. Azkenean, sor publiko, estatu batuen sor publiko. Azkenean, estatu batutako ekonomia bizira, Txina erosten dudako, beraien sor publikoa. Eta hori zoa garratu, Txina, Japonia, India eta Alemania, berezik. Hori, baina berezik Txina. Orduan, dolarrak normalki Txinataren eskuetan daude. Eta Txina debaluatu eta estatu batuetan dolarra debaluatu egiten duenean, sufritzen duena Txina da. Eta Txina egin dezake, esate baterako, birkonfiguratu bere dolarren kartera. Birkonfiguratu bere dolarren kartea nahi gozan dolar pilo bat saltzen. Ero, dolarren salmenta ugari egitea. Eta hori egiten badu, ba, esate bat lako, sistema finanziario osoa izua hartzen. Habe, Txina erabakitzen badu, dolan, de baloazio horrekin, dirua galtzen dabe, habe, erabakitzen badu, dolar kentzea. Eta izugarrezko desoreka, ekarrezako hori, eta izugarrezko arazo. Ekarrezako. Orduan, egoera zentzu horretan, nahiz ekonomikoki, nahiz politikoki, egoera ez egon korra da. Eta eroa eskagarria duritzen da. Krisi sistemikoa duritzen da. Krisiaren eroko evoluzioa, bueno, alde batetik, baude elementu berean, ikusiko dugu, zate baterako, hor formatzen ari da progresiboki mundu multipolar bat. Estatu batuetako ekonomiaren deklibatu. Gero eta deklibua mundiagoa da. Artertzaile guztieko rekonsentzen dute deklibua. Eta lehena, Obama dira. Eta Obama, Euskal Tantolatzen du badaki, estatu batua ez dara gai, bera, bakarrik, lehen bezala gidatzeko prozesu. Ez da, momentutan, bigarren muda mundialeko goea, beste goea dago. Eta elkartzen dira, hogei, gero, hogei izenarekin, da hogei taldean izenarekin, eletzen dira eskenean potentzia emergente guztiak, eta egoera berrien Puskak protagonizua daukaten potentzia. Puskak soluzio bide bat egiteko. Bigarena, atzerandia, baitare potentzia emergentele sufritzen dute. Brasil, India, China, Rusia, eta horie baitare sufritzen dute atzerandi ekonomikoa, errezesio ekonomikoa. Burtza eta dibizin erortzeak egualdean bereziki sufritzen sufrituko dute. Eta egualdeko herrietan dauden kapitalak, iparraldean dauden kapital zentrola juteko tendentzia guko dute. Orduan, krisia larriagoa da herri pobreetan. Orduan, herri aberatzetan gauzatu da krisia, baina bereziki sufritzen dute herri pobreetan.